Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduz daude atzo herri urratsera joan ziren gure entzuleak? Nekatuta akaso? Ibili. Goizean goiz hasi zen jendea Senpereko laku ingurura hurbiltzen, urats munstroaren bila. Izan ere aurtengo herri urratseko maskota izan da urats. Izen hori eman zioten Seaskoko ikasleek gero eraikiz laku bat orroka leloa duen edizioko protagonistari. Ospakizunerako eguna izan zen bai, baina aldarrikapen bat nagusitu zen, azterketak euskaraz. Izan ere azken asteetan Bordeleko akademiak aurrez euskaraz egiten ziren zenbait azterketa ezingo direla hala egin iragarri du. Horrek komunitate euskaltzalearen aktibazioa ekarri du, baina batez ere ikasleena. Azterketak euskarazeko kideek hitzordu berri baterako deia egin zuten. Ekainaren 6an Bordelen egingo dute mobilizazioa errektoretzaren aurrean. Bihar jakingo dugu honi buruz gehiago. Xokoletak, egutegiak, argindar, mozketa, garriketan, ikasle aldera da borren tarrapatana. Iraganeko teia porroskak orainaren ondazi, zubi erdi bat, airean. Eroak igatu ez izan. Atzokoaz gain, gaur duela 40 urteko herri urrats oroitu nahi dugu. Izan ere, gaurko egunez 1986an herri urratsera bidean zirenen aurka kargatu zuen Espainiako poliziak Behobian. Honela deskribatu zuen egineko azalak urrengo egunean. Polizia Senpereko euskararen festa itotzen saiatu da. Kronikaren arabera, igande hartako lehen ordutik polizia kontrol zorrotz bat ezarri zuten autobidean. Behobia parean trafikoa kolapsatu eta hegoaldeko 4 herrialdeetatik Lapurdira iritsi nahi zutenei zuzenean eragiteko. Etzen polizia Senperera iristea oztopatzen saiatu zen lehen aldia. Izan ere, lehen urte haietan ohikoa izan zen. Blokeoa etzen berria beraz, baina gero AP8an gertatu zena bai izan zela ezoikoa. Izan ere, autobusak eta autoak pilatzen joan ziren heinean, 2 kilometro baino gehiagoko tapoia osatuz, pertsona askok kanpin mailak zabaldu zituzten inguruko bazterbide eta zelaietan hamaiketako egiteko. Merezi izan duela. Oso bat borrokan, txiaren kontra korrikak dordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikatzen. Zenbat minututan protesta espontaneo bat piztu zen eta dozenaka guardia zibilek eta poliziek geldiarazi egin zuten. Hainbat furgonetatan iritsi eta istiluen aurka kargatu zuten, aurrez abixatu gabe. Alde batetik bestera itxitako autobide batean, keak larritasun sentsazioa aragatu zuen. Etzen, ahazteko modukoa izan. Euskararen alde egitea garesti izan dela erakusten digu gertakari horrek. Izan ere gure hizkuntzaren aldeko ekimenek beti topatu izan dituzte etsaiak. Pentsa gaurko egunez baita ere, baina 9 urte beranduago Lakuako kultur sailburu zen Joseba Arregi korrikaren aurkako adierazpenak egin zituen. Zehazki esan zuen, EITBek euskararen aldeko lasterketaren azken edizioari emandako babesaren guztiz aurka zegoela eta horrelako jardunik inoiz ez zela berriro errepikatuko. Eskerrak gauzak aldatu diren. Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan Zegar euskara berez bagara maixux eta erramunen herrian. Aipa dezagun beraz euskararen alde lan egin zuen gizon bat, Bernardo Estornes Lasa, Izabako kulturgile eta euskal idazlea izan zen. Gaurko egunez jaio zen 1907an. Auñamendi Eusko Entziklopediaren sortzaile eta zuzendari izan zen,
Eta euskaltzain urgazle izendatu zuten lehen 1976an, eta ohorezko euskaltzain ondoren 1983an. Guazen Nafarroatik Bizkaiara, Igone Zabala Unzalu ere gaurko egunez jaio baitzen. Euskal hizkuntzalaria da Zabala, 2025 geroztik Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara errektore ordea. Gainera, unibertsitatearen TZOS edo Terminologia Zerbitzua Online Sistema programaren buru eta arima da Zabala. 1986an hasi zen EHUko Zientzia eta Teknologia Fakultatean irakasle gisa. Ordutik Euskararen erregistro akademikoen garapenean eta finkapenean laguntzeko xedea duten irakasgaiak ematen ditu Zientzia eta Teknologia Fakultatean. Euskara zientifikoa, Euskara teknikoa, Euskararen arauak eta erabilera, komunikazioa euskara, idatzizko eta ahozko komunikazio zientifiko teknikoa euskaraz. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urkazi bat atera zen uzten. Handi neke. Eta zuek denok urkazi bat atera zen uzten. Handi nekez. Euskaraz. Eta orain goazen Bizkaitik Arabara, korrika bezala herrialde guztiak zeharkatuz. Izan ere gaurko egunez hiltzen Juan Díaz de Garaio Ruiz de Argandoña, Gasteizen. Izen horrekin ez duzuela ezagutzen? Tira, eta sakamantekas esaten badizuet? Díaz de Garaio serioko hiltzailea izan zen 19. mendeko ezagunena. 1870 eta 1879 bitartean 13 eta 55 urteko arteko 6 emakume bortxatu eta hil zituen. Are gehiago, biktima batzuk mutilatu ere egin zituen. 1880an atxilotu zuten eta heriotza zigorra jarri zioten. Gasteizko Sutaustegi Zaharreko presondegian garrotez hil zuten. Berehala oso famatu egin zen eta geroztik aurrak beldurtzeko kontatzen diren historia askotako protagonista izan da. Duela 2 urte, Xavier Montoiak Lautadako mamua izeneko liburua idatzi zuen berari buruz. Eta bidaia egiten ari garenez, goazen Lapurdira, Sarara zehazki. Bertan jaio baitzen Alberto Palazio Lizaga 1989ko gaurko egunez hildako ingenieri eta arkitektoa. Sarako Sarorategi baserrian jaio zen eta gazte zela Bartzelonara joan zen arkitektura eskolan goi mailako ikasketak egitera. Karrera amaituta eta frantsesa zekienez Frantziara joatera baki zuen bere prestakuntza osatzera. Frantzian barrena bidaia bat egin zuen, eraikuntza berrikuntza teknikoak bertatik bertara ezagutuz eta Parisen besteak beste Gustave Eiffel eta Ferdinand Arnaudiekin ibili zen. 1883an amaitu zuen bere prestakuntzaldia eta Bilbon finkatu zen. Bertan hasi zen bere obra ezagunenetan lanean. Bizkaiako zubia Bilboko itsasadarren 2 ertzak batzen dituena. Mota horretako munduko zubien artean lehenengoa izan zen. Zera zaitut berria egan zauden herria zure pareko beste
Euskal Herriko hainbat txoko bisitatu ditugu efemeridei esker, baina kokagaite zen berriro, hemen gure estudioan. Bai, ekarri duzu kirola egiteko arropa, luzaketak egiten hasiko gara. Berotu giharrak, jantzi kaskoa, urpeko betaurrekoak eta korrika egiteko zapatiak. Triatloio bat egingo dugu. Hilabete falta da triatloia maite dut proiektuko egun nagusietarako eta prestakuntzak eta entremenduak nola doazen galdetuko diogu Laura Olaberriari. Zerbait lasaiagoa nahiago baduzue, Veneziara joango gara, arte bienalera. Protestak nagusitu dira edizio berriaren lehenengo egunetan. Eta noski, puripurian tartea ere eskainiko dizuegu. Telesail eta pelikulen gomendioak prestatu ditugu zuentzat. Entzuleok, maiatzak 11 ditu gaur eta asteleena da ongietorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon. Egunon. Izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1.100 eta estetik usten zenbakia, 1.169 garrana du, goizak 10:21 minutu oraindik ez, 10:20. Maiatzak 11 eta gu 3 Leister, 5 izateko asmotan, ze igual Xabietan Ekorekin maite duten tartea osatu beharko dugu. Eta horrengo 2 orduetan, bazuekin kafea hartzeko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Trago bat hartu Goiz xamar da oraindik Dena dago zabalik Aspaldiko partez Gurea da jaua Noni Hemen txegabiltza Iker Laurobaren azken trago bat entzuten, hain zuzen ere gaur kantuan izango dugulako, Intxaurrondon izango da lagunekin kantari zikloaren edizio berri honen lehenengo kontzertua eskaintzen, gaur Ikerren txanda, eta horrela astelenero Kaialin Indarburu eta Filip Albor, Eneko Etxekoekin kantari barkatu, eta kantu jira izango dira zikloa osatuko duten lau horiek. Esan da bezala, gaur Intxaurrondoko kulturetxean, arratsaldeko 7:00 ezoiko kontzertu bat, formatuari dagokionez, baina bereziki astelenetan kontzertu asko ere ez direlako egiten, eta atzo ibili ginen gu esan ezinekin aldarrikatzen igandetako kontzertuak oinatin, gaur aizue, niri asteleneko kontzertuak aldarrikatzea ere gauza erra iruditzen zait. Da gaua
Eta guk maite dutekin abiatuko dugu esan da bezala gaurkoa, eta maite dutak abiatzeko gurekin ditugu Xabi Arrieta eta Eneko Iturbe, biak laugarren fader horretara begira, lasai, irikiko dizuen mikroa. Egunon. Egunon, baina Junior Romatetek abiatu beharko du maite duten tartea. Bale. Ba, nire maite duta da, nire tatuajeek atentzia ditzen diotenan norbaite eta egiten dizketen komentarioak egia badiela, nik aur batzuk zaintzen ditut eta izaten dira beraien aitzakia entretenitzeko, ibiltzen dira kontatzen tatuajeak abertzen badituten, inoz ez dute asmatzen, zenik ere zakit. Edo ibiltzen dira marrak jarraitzen, baina eski gaur goizean eta normalean egia da tatuaje horrekin espezifikamente gertatzen zaitela. Gaur goizean entrenatzen ari nintzela, nire parean entrenatzen ari zenak esan ditu, ze tatuaje polita. Eta nahiko garbi neukan zeineta zaizen, baina behiratu dut eta ez esaten dena, gure trauma, gure txisteak, nire belauneko tatuajeari parrez ari zen. Ez dakirarentzat badukat korteporaki bezalakola marratxoak guraize batekin nondik moztu behar den jakiteko belaun gainean. Eta normalean entrenamenduetan eta fisioak beti esate dira, ze ona? Bueno, ezakit oso ona den tatuajea, baina gustatzen zait tatuajeek atentzia ditu dutenen. Xabi Arrieta, zein da zure maite duta? Gaurko nire maite duta da, pasaden, asteburu hontan, osoa, ostiraletik hasi eta igandera arte pasa zaitena. Egia esan, asteburu oso kompletoa eukiet, hasi nintzen ostiralean atxaldeko 3etan Bidasoa itzuliako speaker bezala, eta gero nire Gipuzkoako itzulia partikularra egin behar izan nuen, ze Hondarribiatikan Eskoriatzaraino joan behar izan nuen, partioa neukalako, zorionez irabazi egin genuen. Eta gero beti bezala, asteburu bezala afaritxo bat. Eta gero larunbatean, monaren urteak zirela ospatuz, familiakoekin bazkaria duti genuen. Eta gero arratsaldean, gau partean, Realaren partida. Igande pixka flojo gelditu zait, ez detelako hain gauza interesgarririk egin, baina, orokorrean asteburua nahiko kompletoa eta niri gustatzen zaizkidan planak egin ditut, orduan kontentu bukatu dela esan beharko dut. Gora asteburu intensoak, zamuz joan zen Bidasoa itzuliko speaker estreinaldi ura, Xabi? Ondo esan beharko. Egia esan, hasieran, ez dakit, ilusioa, o behintzat emozio horrekin negoen, baina bukaran ja nekatzen ni joan, ez nekin zer esan, esaldiak behin eta berriro errepikatzen ni joan, baina bukatu zen, ez zidaten gazki egin nula esan, orduan pentsatu nahi dut, txukun egin nuela. Seguro baietz. Eneko zein da zure maite duta? Nire maite duta... baita asteburu honekin gertatu zaitenakin lotuta doa. Ze, nik niri asko gustatzen zait YouTubeen nabigatzea. Oso ondo. Eta nik askotan YouTubeen bilatzen dituten bideoak dira, ez dakit nola esan. Kuriosoak. Ez, kuriosoak ez, diamanteak esango nuke. Arribitxiak hori da. Galdu egiten zara bideo batetik bestera, horrela joaten zara, bideo honek gomendatu ditagu eta orain hau ikusten dut. Eta bira, justo, bukatu dut YouTubeko kanal batean, nabigatzen. Xabiren arpegia eta bere buruarekin ez egiteana, beldurra ematen nahi zait. Nik pentsatzen bidetik baldin joa, nuzte gomendio hona izango dara. Bale, bota. Ez dut esango, katen izena, ez ezer, baina, YouTubeko kanal honetan, igotzen dituzte bideoak oso interesgarriak niri behintzat, eske, nik ikusiko nituzken bideok dira. Idea bat iteko, eta dia, da pertsona bat, kazetari izan dakoa, haure esan barra do, ez dugu esango zein, badez pare, eta egiten ditu nolabaiteko teoria modukoak bere bideo horietan. Adibidez daka teoria bat, azaltzen duna herrialde batzuk ez direla existitzen. Horien artean, Kolombia, Argentina, Espainia eta Frantzia ez direla existitzen. Ez dira existitzen. Bai, eta horrelako bideo gustatzen zaizkit. Eta geho dia... Eta kolombiarrak zer dira orduan? Guk kolombiartzat ditugun herrialde hortako biztanleak zer dira?
bueno, ba, horretarako bere bideoak ikusi behar dira. Ui, ene! Baina dira, bueno, ez da dena esango deu, hau ez da existitzen, ez dakize, badaka beste bideo bat baita, Cristobal Kolonetzen existitu, hori ere Ados, oso interesgarria. Ados. Eta bira maite dut olako gauzak ikustea. Badakizu zer? Zer? Ez naizela bat ere harritzen. Bueno, ba... Momentuz zuri buruz dakigunarekin bat dator Hau. eduki hau, bai. Bai, egia esan... Bai, onartu ezaket hori, bai. Oso naizu. Zaudeni eusteko lekuan bakarrik. Ba, nik maite dutean aurreratuko zaitut, Goiuri. Akaso bi egingo ditut, sandwicha egingo izut. Ados. Baina lehenengoa da, atzo oinatin ibili ginen jotzen, eta gauza edarra dela lekuetara, Euskal Herriko herrietara edo iristea, eta topatzea bigarren kafetik igaro diren hainbat taldeetako lagunak edo ezagunak, baina behintzate kariñoa diozun jende horri, eta atzoko kontzertuan antziren sukenatarrak, antziren mila modu taldekoak, antziren entzuten ari garen Malko taldekoak, bide batez kamiseta ederra paritu ziguten euren azken bisitan, nor gehiago zegoen atzo, hori ez gogoratuko, baina ez dakit, arrola, gure elkarrizketa akustikoetan, eta gerora noski estenan eta kontzertuetan, baina nolabait ezagutu eta pixkate harreman gehiago egin dugun jende horrek, horrelako kontzertuetan bexa emateare gauza polita iruditzen zait, eta are gehiago hori gertatzea gure elkarrizketa akustikoaren Sara Zozaiaren Blue abestia kaleratzen ari ginen bitartean, ze kontzertua bukatu eta Insta ireki nuenean hortxe zegoen ez, Sara Zozaiaren gure pianoko bideo hori dagoeneko jende askok ikusi eta elkar banatu da, eta esan nuen ze gauza edarra, igande batean hola aste guztian egiten dugun bigarren kafearekin, halako ez dakit zeharkako lotura hori edo topatzea. Minmugak izena du kantu honek, Malko taldearen kantu ederronek. Eta Goiuriren maite duta galdetu horretik txatari begirare jarri beharra daukagu, Goiuri. Hain naiz pixkat jaipa egiten, jaipa sortzen. Baina zergatik, ez dakizun ere maite duta Kriston maite duta dakartzu. Ados? Gaur gainera positiboa da, ez da negatiboa. Bai, ikusten zaitu, aurpegin ikusten zaizu, Goiuri. Bale. Ezagutzen zaitut, Ados. 1001 programa elkarrekin egin izan bagenitu bezala. Baina ez da nire buruzko maite dut bat, Baren zait, baina ezagutzen zaitu dala, ikusten dizu dala aurpegian, gaur maite duta datorrela. Bale, zoragarri. Egun hon dio Gorkak, zelako nekea ez dut maite larumatean Deban Maiderren kontzertua, egia da. Maider Zigarroa abeslariak kontzertua zuen Deban, eta 5 pertsona egon ziren bertan. Eta gogoan dut, banekien nolabait esateko Gorkak idatzi zidalako momentuan banaiko tristetuta, 5 pertsona egon zinera bertan, eta dio, gero La Oreja zer, joder, La Oreja ez diran beste hainbeste, milaka eta milaka sarrera saltzen eta FOMOaren baitan. Uste dute Maiderren kontzertu hartako errealitate horrek islatzen duela, nire ustez, Gorka, makroa Euskal Herrian zergatik ez den bideragarria. Ze soilik uste dut makroak zentzua izan dezakela, oinarriak eta oinarriaren, ez dakit, piramidaren geruzaz berdinetan osasuntxu bagonde, eta ez gaude, Euskal Dezena dago mierda eginda, den esaten hasita. Pero daude partxeak, eta daude egoerak, pentsarazten digutenak oso jende guaia garela, eta oso herri guaia garela, baina asko daukagu egiteko, aspektu askotan, konsumotik hasita eta programazioera bidean, musikariok ere noski izango dugu, gure ardura ere, eta baina, niri pena handia eman zidan Gorkaren mezua jasotzeak, eta Maider bezalako artista puxka batek, 5 pertsona izatea publikoan. Bestalde, zer esango dizut, batzutan 5 entzule hone gauza ederra direla Gorka, eta seguru han egon zinatenak entzun eta adi egon zinetela, beraz, bejonde izuela bertan egon zineten hori. Maite dut badatuztela auzoko festak, urduri nago, montajea, txosna, zapia, poloa, bueno. Dantza 58 eta hermanos de leche hor eserita. Xabiren kamiseta gaur marinero xamar. Lerro horizontalak dituelako. Ez dakit, beti. Urrengoan beltzak harko dut, eta analizirik ez dukiko. Badu. Eneko nahiko abrigau. Ni beti, bazpare. Otzak zaude eneko. Beti. Beti zaude jertxia jantzita, ez? Ola, mangamotxetan gutxitan ikusi zaitunik. Nire mangamotxetan, ni urten zehar mangamotxen ibiltzen ez baita, hau esan barraukat.
nik jertxeak entzen duten momentun mangamotxa bakarrik handakat, beraz, beti bi kaparekin bakarrik ibiltzen naiz, asko jota 3. bat, baina, horrekin nahiko. Ia izi tipua, esango luke, Julen Goikoetxea Orregozok. Eta beste maite dut badaukat, Goiuri. Zurea lehenago eta gero nerea norin dut. Ez, bota. Maite dut, maite ditut gauza asko, ez? Baina maite dut ikustea Julen Goikoetxea lankidea, pozarren, nun ulertzen ze pasatzen zan, ze kontzertua bukatu genuen, esan ezinekin atzo oinatin, eta kontzertuan zehar, zera gertatzen ari zen, pelota partidoa, Iñaki Artola Alegiarrak eta Julenen lagunak partidua zuen, eta, nahikoa, baina puntu bateko tartearekin lortu zuen, urrengo faserako txartel hori, Lasoren aurka izango du finalerdikoa, eta bar. Eta, aizue, Julen ikusi nuen, baina oso pozik, pozarren. Eta oraindik afaltzen ari ginela ikusten nuen, baina gora etorrita, zera, Imanol taldekideari aipatzen nion, Bartzelonako kontzertu hartan gula opagosku bat hartuta parrandan baino biziago dago gizon, eta esango nuke eta antxibile ginen. Aizue, poza eman zidan, Julen horrela ikusteak, poza ematen dit, ze uste dut, norbaitek irabazteko urduritasun horiek ere zentzua hartzen dutela, norbait gertutik ezagutu eta maite duzunean, gehiago kostatzen zait ulertzea jendeak, ez dakit, kobertura gabe alde egiten duela, Realaren finalako sorduri jartzen duelako, ez diot horri zentzua topatzen, baina maite duzun norbaitengatik horrelako urduritasun eta pozak izatea, bai uste dute, ez dakite, ederragoa dela. Eta poza mantzidan hori bai, Iñaki Artola, dejondeikela, baina patu olakon baten kafen bat, zebestela Julen Goikoetxea kejakazeok, egun nosuan, azkeneko ez da izen kafe beha patu izkikela, behaz, bakik, hasi hola, diru batzuk gastatzen, bestela, komeria izan gutuk. Eta hoxe, Iñaki Artolari besarka temendik, etorriko da horrelako batean, ez dakit antzesle funtzioan edo pelotari funtzioan gure mikroetara, ze hori ere badu, bestelako fazeta horietan ederki moldatzen dela, eta mikro aurrean ere bai, baina patu kafea. Goiuri Zizarandi, horren bai, zure maite dut hype guztiaren ostean, zure momentua iritsi da. Kontua da, ikusi nuela, asteburuan zehar ikusi dut, Televisión Espainolak badauka literaturari buruzko saio bat, Pagina 2 izena du. Eta elkarrizketatu dute Bernardo Atxaga. Ze enarak liburua, gaztelaniaz argitaratu du, uste dut Pamielak, golondrinas izenarekin, eta pixkat aitzakia liburu horren aurkezpena zen, baina hitz egin zuten gauza gehiagotaz, eta bere ibilbideaz, eta asko gustatu zitzaidan Bernardo Atxagak aipatu zuen gauza bat, eta ekarri nahi nizuen, bigarren kafera ekarri nahi nuen. Berak esan zuen, duen adinarekin sentitzen duela argiarekiko ardura bat. Argia? Bai, argiarekiko ardura bat. Eta ez zaiola bat ere gustatzen, tristura inposatua. Berak tristura komertziala deitzen diola, eta ez da nabaritzen duela badagoela joera bat, orain literaturan, eta idazle askoren artean dela, geroz eta tristeago idatzi, orduan eta liburu gehiago salduko dituzu. Eta dena da tristea, eta kontatu behar dituzu historio tristeak, eta negarra eragin behar duzu, eta hori da idazle bat izatea, eta tristura, eta malkoak, eta negar zotinka egon dadia irakurlea, eta bera ez dagoela ados horrekin, bereziki inposatua denean, edo saltzeko asmoa duen joera bat denean, eta bera orain badagoela beste etapa batean, eta argiarekiko ardura sentitzen zuela, eta iruditu zitzaidan oso ederra. Uste dut, denok egin behar dugula ariketa tautua egunerokotasunean argia bilatzeko, eta argia topa daiteke abestietan, liburuetan, kalean hartu emanetan, irratian, eta ederra iruditu zitzaidan, kontzeptu hori. Jazten dugun arroparen koloretan ere argia dago. Baita ere. Eta nahiko gris eta txuri beltze dago gure gizartea, azken urteetan, eta ez da kasualitatez. Hori egia da. Tardun, gustatu zitzaidan, eta oso interesgarri eruditu zitzaidan, tristura inposatuaren kontu hau baita ere, eta elkarbanatu nahi nuen zuekin, gure Atxaga jakintxoaren pasarte hau, ze berak esaten duena beti da interesgarria. Tristezia mildu talago bihotz barrua. Jaiparekin bat etorri da. Bai, asko gustatu zait. Bai, abesti baterako ematen ditu. Sorbeltzen historio horrek bezalaxe. Honen baten kreditotan jarriko zaitut goiuri. Honen batean. Badakizue, Tolosan bada pertsona bat
Bueno, ez da nola esan, baina bizimodu ez normatiboa daramana, ziurrenik alkolarekin erasoren bat izan duena eta duena, eta bere buruak bizitzaren koordenadak beste parametro batzuetan kokatzen ditu gaur egun. Oso pertsona jakintxoa da, eta duela urte asko nik ezagutu nuenean, bazen Tolosan taberna bat, eta bertan tulipa txiki batzuk zeuden, tarak pasatzen zuen arratsalde gaua tulipa horri jo, eta joan etorrian tulipaz etorrela, eskibatzen, pixkatola boxiolaria bezala, eta begiratzen zion zigarroa ban, orduan erre egiten zen, eta begietan keak erretzen zuela, esan zen, ni argian reenkarnatuko naiz. Eta askotan esaten zuen, da iruditu zaidan oso esaldi filosofikoa, zure reenkarnazioa argi izatea. Eta besterik gabe, oiorik aipatu den maite dutarekin gogoratu naiz horrekin, ark ere bazuelako argiarekin alako kezka. Baina, pasa dira 20 bat urte da, tipoek jarraitzen du, oraindik errenkarnazioaren zai, iritsiko zaio honen batean, baina polita iruditu zaidan esaldia bera. Dotore jantzi, kalea da zain, zoaz izan, tristeziak este. Tristeziak estereo eta argia salbatzaile, Xabi eta Eneko agurtu egingo zaituztegu, gero Eneko bueltan izango zaitugu puripurian tarterako. Hori da. Baina bitartean jarri fuerte lanean, bihar Baionara goazelako, saio berezia egitea entzuleok, Bernat Etxepare Lizeotik, antxe hariko gara euskararen hizkuntza eskubide eta ikasleen eskubidoien inguruan hausnartzeko, beraz, badaukagu zeregina eta zer landua. Bikote, gero arte ba. Gero arte. Eta dagoeneko gure laborategian da Laura Olabarria eta segituan entzuleok triatloia maite dute proiektuan murgilduko gara zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Akorde minorretan kantu alai bat Goiuri Inigo, ze uste duzu egingo zenuketela hobeto? 350 metro igeri, 10 kilometro bizikletan, edo 2,5 kilometro korrika? Txalo egin helmugara iristen direnei. Ez dago aukeren artean. Beharko da jendea txalo egiteko, ez da? Bai. Baina ez dago aukeren artean. Ez dago aukeren artean. Nik zalantzari gabe bizikleta, 10 kilometro. Goiuri? Igeri. Ados, eta nola ikusten duzu proposamen hau da, hoiek hiruak elkarrekin triatloi batean hemendik 12 astetara egitea. Ito gabe. Bizirik iritsita. Magia. Hori da, triatloia maite dut ekimenaren proposamena izatez, 12 astez, entrenamendu gidatuak egin, eta triatloi bat prestatzea eta egitea. Nahikoa izan ez ginela, esango dizute. Badira, aste batzuk entrenamenduak hasi zirela, eta ekainaren amaieran lehiatuko dira, edo, egingo dute triatloia, bukaera horretan ez da, 2011 urtean hasi zen, ordea ibilbide hau, eta Arazi eta Fitgune enpresek beraien indarrak batu zituztenean hasi zen, orain urtero jende berria aritzen da, triatloia prestatzen eta egiten.
itxoiteko prest, nagoela itxoiteko prest, nagoela itxoiteko prest. Beste hainbat kirolen aurrean nahiko ez ezaguna dela esan genezake eta ziurrenik askori beldurra ematen dion kirol bat. Beraz, pentsamendu horiek alde batera uzteko asmoz, gaur bigarren kafera etorri da Laura Olabarria, triatoia maite dut proiektuko koordinatzailea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Bueno, Laura, baditugu pare bat galdera, bigarren kafeko galdera ofizialak edo deitzen diogunak, horiek goiurik egingo dizkizu eta sartuko gara gero triatoriaren munduan. Bi galdera dira eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitari buruzko pelikula bat egin nahi duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezakela etapa zehatz bat soilik. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala nik biak egin ditut eta zuk aukeratu bat erantzuteko. Oso galdera hona dia, Gero lagun artera eraman galdera hauek, horrela bai. egun batean afalostean, Bai, eta bada, interesgarria da, bai. Egia esan da, bigarrengo galdera, erantzungo dizut. Oso, ondo, hiletarena. Bai, hiletaren inguruan, askotan lagunekin hitz egin duten galdera bada, ez zehazki horrela, baina nik uste, gustatuko zitzaidala izatea festa bat. Festa bat. Bai. Baina guk askotan hitz egin dugu, eta nola izangoan zure eriotza. Ui, ez hileta, eriotza. Bai. Hau da beste... Ostirala bukatu genuen eriotza zizketan, eta astelena abiatuko dugu eriotza zizketan, ederki. Bai. Oso ongi etorri polita, eskerrik asko. Badakizuen nola izango den bakoitzaren eriotza? Ez, baina askotan aipatzen dugu, gustatuko zitzaigula izatea ez sufritu gabekoa, edo nire izatet, mesedez, gure eriotza izatea zerbait tontuaren gatikan, edo despiste batekin ez izatea, horrelako zerbait. Eta nik uste nire hileta izango zera, gustatuko izatea festa bat. Ze ona. Bai, eta oroitzapen onarekin geratzea. Oso ona, bigarren kafeko galdera ofiziala erantzun da, orain eginek galdera zailagoak egingo ditu. Nik Laura galdetu nahi nizu lehenik eta behin, noiztik zaren proiektuko parte eta proiektura iritsi baino lehen, ja lehenago triatloien bat eginda zeneukan. Bai, bira, egia esan da oso ibilbide kuriosoa izan da. Egitasmoan orain dela urte eta erdi sartu nintzen, ze lehenago Zarauzko triatloi talde batean nengoen. Eta, ni bere garaian ikasi nuen gradu bat, eta, beti didan gustatu entzan zait kirola, eta ikusten dituen herrian, hainbat lagun, triatloi talde hortan zeudela, eta kustan inbidean batezia den, esaten nuen, eske animatzea denera, ikusten dut kriston filosofia polita dakatela, eta gaina batez ere, modu ez lehiakor horretan. Triatloi elkartean nik tri da, eta dutxetan ezagutu nuen nire gaur egungo zuzendaria. Triatloian izan eman duen, taldean hasi nintzen, eta entzun nien egitasmo honen inguruan aldageletan. Eta aipatu zidan Izaskun izena duela. Zergatik ez zara gerturatzen, eta elkarrizketat izate dugu. Eta kontatu zidan pixka bat zeintzen proiektoren helburuak, zeintzen pixka bat testu ingurua, eta orain dela urtetan erdiola zen nintzen. Pixkat agian ingo duguna da, kontakizun hori jaso zenuen zuk, eta pixkat eskatuko dizut hemen kontatzeko, ze azkenean noizbait hitz egin da gai honen inguruan bigarren kafea, baina entzule berriak beti daude eta jende berria beti dago, eta aipatu 2011an sortu zen proiektua. Zergatik hasten da proiektua? Bira, bere garaian, Arazi enpresa sortzean, zuzendetako batek, Izaskunek berezik gertutasun handi bat zuen triaktoiarekiko. Eta batez ere, bai hirurak kirolarekiko. Orduan, pixka bat egitasmoa bai ikusten zen, triatlea beti, badala, lehen aipatu zen moduan, nahiko kirol ez ezaguna edo ez ohikoa egunerokotasunean, eskola kiroletan beti kirol ohikoagoak egiten dira, eta batez ere oso kirol lehiakorra. Eta askotan, zuk triatloi bat ikustezu eta esatezu beti, eske, ze fuerte daude, ia danak gizonak izaten dira, eta oso, bai kirol maskulinizatua eta baitare oso lehiakorra. Eta pixka bat, erronka hori hartuta, hasi ziren topaketak antolatzen. Eta pixka helburua beti izan da,
kirola modu ez lehiakorren eta modu osasungarrian, ze azkenan da kirol kriston polita, 3 kirol uztartzen dituenak, topaketak antolatzen, udalekoak antolatzen, gaztetxoei eta batez ere emakumei gerturatzea. Eta horrela, joan gara urtez urte, behin mai gainean aterezen ideia eta zergatik ez gara hasten erronkak luzatzen. Eta horrela sortu zen 12 astetan triatleta erronka, gure gaur egungo zerbitzuetako bat, eta pixkanaka horrela joan da azten. Aipatu dituzu ezta, gazteak eta emakumeak dira normalean ardatz, baino erronka agian azkeneko urtetan ezagunena egin dena 12 astetan triatleta hori da. Bihurtu da. Bueno, hiru modalidade daude hemen parte hartzeko, ezta? Zein dira bakoitza? Ze lehen aipatu dudana, sarren aipatu dudana da modalidade txikiena edo motzena esango genuke. Hori da. Eta hori da beste erronketako bat. Askotan triatloi hitz egiten dugunean ikusten dugu, pentsatzen dudala, triatloi bat Iron bat egitea. Eta egia da gaur egun distantziz berdina daudela eta batez ere gure zerbitzua dela hastapen zerbitzua. Orduan, guk eskaintzen duguna da guztiz doako entrenamendu plangintza bat eta 3 distantzi ezberdin direla lehen 3. Super sprint distantzia 350 igeri, 10 bizikleta eta 2 eta erdi korrika, sprint distantzia 750 igeri, 20 bizikleta eta 5 korrika eta distantzia olimpikoa. Direla 1500 igeri, 40 bizikleta eta 10 korrika. 3 modalidade daude eta bakoitzak hautatzen du zertan parte hartu, ezta? Bakoitzak ematen du izena normalean. Bai, guk egiten duguna 3 distantzia hauen erronka luzatzen dugu eta beraiek aukeratu dute izen emate egitean zer distantzietan nahi duten parte hartu. Eta izen ematen den momentutik aurrera ja badago momentu bat nun 12 astetako entrenamendu hau hasten den. Hori da. Denak batera hasten dira entrenatzen, ezta? Elkarrekin, bai. Hor pixka baita ere gure filosofia da askotan banaka entrenatzea oso zaila dela eta bai ikusi dugu interesa handia dagoela batez ere emakumeengan, nahi dugu igual korrika egitera atera edo bizikleta egitera atera, baina bakarrik ez dugu nahi. Eta inguruan ez ditugu ezagutzen, gainontzeko emakumeak animatzen direnak kirol honetara ez badira gaur egungo emakume erreferente profesionalak. Eta beraz, entrenamendu hauek nolakoak izaten dira? Esan nahi dut, iristen zaio bakoitzari zer entrenamendu egin behar duen aste horretan, taldeka egin daiteke esan duzu moduan, edo bakarka egin daiteke nolakoa izaten da benetan? Bai, bira, guk sortzen dugu gida bat, guztira 3 gida ditugu, distantzia bakoitzan gida bat, eta WhatsApp komunidade bat daukagu, erronkan izan montuen guztiekin, eta gero baita ere segmentatuta talde bakoitza distantzien arabera. Orduan, erronkaren hasieran gida osoa jasotzen dute, beraiek antolatzeko nahi duten moduan, gida barruan aholkuak, ze material behar den, baita ere indarrariketan inguruko informazioa, material guztia saiatzen gara berai ematen, eta gero, astero, entrenamendu taula, tokatzen den entrenamendu taula, partekatzen dugu bereekin. Eta baita ere WhatsApp taldeen helburua da, entrenamenduetan zehar eta astentan zehar dituzten galderak erantzutea, zalantzak argitzea, eta baita ere dakau zortea handia, kriston triatleta jatorrak ditugula gure inguruan, eta askotan beren galdera zuzenak, berai helarazten diegu, eta beraien bideoen bitartez erantzuten ditugula. Eta baita ere topaketak antolatzen ditugu, elkarrekin entrenatzeko. Beraz, entrenamendu guzti honen ostean ez, aipatu dut hemendik hilabete batera, izango da justu ekaina bukaeran, izango dira lasterketak esango dugu, lehiaketak ez dira. Bakoitzak egun ezberdinetan egingo dira, ezta? Esango nuke, ekainaren 27an dela bat? Hori da. Lehenengo amotzena, izan dateke? Bai, emakumeen triatloia Donostian, urrengo egunean distantzia olimpikoko onditz triatloia izango dugu, eta astebete lehenago Lekeition izango gara sprint distantziarekin. Eta aipatu dugu ere, ezaguna egin dela azken urteetan ere, badagoelako ere beste berezitasun bat enbaixadoreak direnak, ezta? Ze azkenean batean sare sozialetan dabilen jendea edo aktoreren bat ikusi izan dugu batean inoiz egin gabeko triatloi bat prestatzen, eta hau dena zuen errua izan da, jarri dituzue jendea martxan, ez da? Bai, azkenean da, pixka bat aipatutakoa, gure helburua erakustea edonor gai dela triatloi bat egiteko, eta batez ere bizi estilo jasangarri batekin, eta dala triatloi festa bat, ez dala podium egiteko leku bat, edo honetaz bitzeko leku bat, eta dakau jende asko gure udalekuetan hasi dena, eta gaur egun triatloian lehiatzen dutela,
eta oso ondo lehiatzen dutela, baina pixka da espazio seguru bat, eta baita ere, hori, Janire, Unax, eta Iker bezalako enbaixadoren bitartez, erakusten dugu edonorkai dela, horrelako kirol bat maitetzeko. Urtez urtero aldatzen dira enbaixadoreak, eta urten aipatu duzu justu, Janire Atxurra izango da super sprint modalidadean, Iker Iribarren sprinten, eta Unax Uralde olimpikoan. Nola hautatzen dituzue pertsona hauek, zergatik hautatzen dituzue? Bai, begira, gubiatzen dugu jende naturala, jendea gogoa duena, eta jendeak partekatuko duena gainontzekoekin bere egunerokoa. Gu nahi duena da erakustea, eta azkenean, horrela bizitzen da, lehen aste iristea, ematen dizutela entramendu taula desatezula. Bale, toain egin berde. Zer da zona 1? Zer da zona 1, zer da zona 2, nola pulpala igeri, baita askotan komentatzea momento humilde piztina joaten zenean igeriketako txanoaren eta betaurrekoakin, horrako bizipena kontatuko dituzten pertsonak. Bueno, asmatu dezue bete-betean. Ni Janireren historiak ikusten nola triatloia maite duterako entrenatzera joan eta nahi gabe sartu den gizonezkoen aldageletara, eta nola kontatzen dizun hori, eta ikusi diola epertzuloa gizon bati, esan, guztiz interesgarria. Bai, ikusi ditugu ere haien sareetan arropak probatzen triatloia egiteko, erabat natural hitz egiten aipatu duzu moduan, eta eukidegu aukera Janirek bidaltzeko audiobidez pixka bat bere esperientziaren lehenengo momentu horiek, galdetu genionean nola jaso zuen triatloia parte hartzeko gonbidapena, eta hauxe erantzun du. Nola jaso neban triatloien parte hartzeko gonbidapena? Instagrametik heldu jatenia nahi neban erronki onartu, 12 astetan triatleti izeteko, datu dago bera banein, egiz esan, ze beti nahi izan dut berriro deporti reto mau erabatera, eta nik sinistoten el destino, da orduan esan eman, este es el destino, eta hori Natural, Janire ezagutzen dugunok badakigun moduan, eta pixkat aipatu du zergatik onartu zuen hori, baina galdetu diogu hori ere, eta bigarren audio bidez erantzun digu zergatik onartu zuen. Zergatik onartu neban, eskusa hona betean du jaten berriro deporti egiten azteko, batzuk esaten da, ez da bier motibo bat deporti egiten azteko, hasi bakarrik, nire personalidadia ez da holan. Danik motivazio barik ez dut eze behiten. Eta, nik uste dut badela, Janiren errealidadea bezalako jende asko, motivazio faltagatik edo dena delakoa, beti dagoelako beldur bat horratzean kirola egiten hasteko, honek motibatzen duena. Azken galdera egin geniona izan zen orain denbora bat daramala entrenamenduekin, eta zertan aritzen den, hobeto zein ari den izaten bere esperientzia, eta erristazun eta sailtasunak, eta entzun dezagun. Entrenamentu ondo, pentsau baino gogorra adibidez igeri jan, nik enak izan urtaz pixen izan ez botalik elik, baina, fatal, baina txartu endara egiten egulko horrekan. Beste dana, igeri jan eta bisikletan ustot dominaute dagoela, baina korrikan, bilurre. Beldurra aipatzen du, baina, hilabetetxo bat dauka aurretik, eta pixkanaka hariko dira lanean ontarako. Zuek bereiekin baduzue, kontaktua une oro? Bai, guk erronkako kidekin WhatsApp talde bat dugu moduan, bereekin ere beste WhatsApp talde bat dugu, eta bereekin astero hitz egiten dugu, eta aukera dakate bereien zalantza gurekin partekatzeko, bereien kezkak, bereien dramak, baina bai harreman zuzena dakago. Normalean, bai enbaixadoren eta bai parte hartzaien galdera edo kezka nagusiak zein izaten dira? Askotan trantsizioak. Aipatzen dugunean triatloia esaten dugu 3 kirol modalitate, baina trantsizioak ere beste modalitate badia, ia. Bai, azkenean triatloiak egia da arautegi oso zorrotza duela, eta bazuk prozesu bat jarraitu behar dezu derrigorrez beti trantsizioak egiterakoan. Hau da, igeriketatik ateratzean biziketa hartzeko aurrena kaskoa jantzi behar duzu, neoprenoa nola kendu ere drama handia izaten da, neoprenoari olioa bota, askotan galdetu dute ea sukaldeko olioa erabiltzen den neoprenoak entzeko, eta horrelakoak.
Holakoak ere ikusiko zen dituzten momentuan zuzerean batzuk alduta eta... Bai. Proba egunean egida bereekin egoten garela, eta izaten da oso egun berezia, zetan daude super urduri, kriston ilusioarekin, eta bereekin egoten gara, bereekin joaten gara boxta, da materiala guztien den lekuetara, eta bereekin egiten du jarraipen zuzena. Eta triatloia maite duten barruan aipatu dugu, ez, erronkaz gain, badituzu beste gauza batzuk, lehen gainetik aipatu duzu udalekuen kontua, ze udalekuak ere antolatzen dituzue gazteentzat. Bai. Nolakoak izaten dira, abuztuan izaten dira. Bai, izaten dira abuztua amaiera-tikan iraia hasiera eta pixka bat udari amaiera boroil bat emateko asmoarekin. 2 egitarau ditugu, aldatetikan 7 eta 12 urteko gaztetxoentzat, eta gero 12tikan 17koak, eta lehenengoa bai dira gehiago jola sudalekuak, zazkenean oso gazteak direlako, baina askotan bereik eskatzen digute bizikleta nahi dutela bizikletako jolasak ere egiteko, eta gero bigarrengoa bai da gehiago triatloi udalekuak. Baina gehiago dira kirolarekiko, kirolaren bitartez disfrutatzeko udalekuak. Eta udaleku ez gain, emakume triatloi topaketak ere egiten dituzu, eta, aipatu gabe ezin da utzi, ze datorren astean okerrez banago, maiatzaren 24ean izango da. Hori da. Urtero Gipuzkoako Foru Aldundiaren emakume mugimenduan programaren barruan babesarekin topaketa ezberdinak antolatzen ditugu emakumei zuzenduta. Maiatzen 24ean izango dugu. Oso urduri gaude eta ilusio handi egiten dugu zein. Izenematak ireki ditugu 25 emakumeentzat eta dagoeneko 30 pikoia 40 apuntatu dira, eta ari gara ikusten nola bikoiztu, nola aldun egin guztientzako esperientzia on bat emateko, eta da goiz pasa bat, elkarrekin entrenatzeko, eta gero solasaldi bat egoteko, beraien zalantzak eta kezkak argitzeko. Gaur egun norbaitek oraindik izen eman dezake, edo oraindik ja dena itxita dago eta zaila da? Dagoeneko zaila da, zegia da askotan hori ba. Triatloia nastapena oso erraza da, baina bai daka plan bat, eta plan hori fitgunek sortzen du, orduan nik nuke gomendatuko orain izen emate erronkan, zeia dagoeneko 7. astean gaude, baina adiez emakumeen topaketan izen ematea, spoiler, izan daiteke, agian beste topaketa antolatzea emakume gehiagoentzat, eta ez dutela zertan erronkan izen eman badar. Ados. Baina zuentzat irekitzete, nahi bezu. Nik oraintxe bertan ez daukat triatloierako gorputzik oraindik rekuperazioan nago. Goiurik agian barreaz gain. Janirek aipatu naiz, motivazio behar hori. Nik larun batean egin nuela barre, edo ez dakit nola deitzen den, baina hortxe... Bai, barre izango da, ze barre egiten duzu gehiagotan. Barre egiten dut, baina antxe, baletetik datozen mugimendu hauekin, eta ariketak egin nituen, eta orain beldur naiz, denak beldur ematen dit. Eskairak igotza, jeisteak, komunera joateak, denak beldur ematen dit, gorputza daukat. Hori da, lehenengo astetako agujetan. Hori egia da. Hori badakizu nola sendatzen den. Gaur arratsaldean barre gehiago egin da. Bai, aizu, nik gauzat esango dizut, June. Nik goiuriri bizileta toparitu nion. Egia da. Badu, bizileta bat, triatloi hori egiteko moduan. Baina jantzia badaukazu? Baina jantzia badaukat. Txano eta betorrekoak? Baita ere. Neopreno bat lortzeko aukera? Nik badokan neopreno bat beraretzen. Bai. Gero kafe batekin hitzaite dugu, Buah, ojo, hemen bigarren kafean hemen, urrengo edizioaren jarraipena egin dezakegu goiuri. Bale, agur. Edo enbaixadorea, Hori da, enbaixadore izan daitezke. Izango zen da, astelenero kontatu pixka bat, dena. Hori divertioa izan daiteke. Egunero, entrenamendu bakoitzaren bilaran munean. Bueno. Itzen dugu. Negoziatuko dugu bigarren kafetik ordu bete lehenago eskapatzen usteko entrenatzera joateko. Txabeak zate. Laura, mi esker guztia kontatzeagatik, ea datozen hilabetea ondo duen eta esperientzia emankorra den. Eskerrik asko zuei tartetxonengatik. Entzuleok, goizego 11 eta 2 minutu bagoaz estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Lander Martínez lankidea antxe dugu eta Lander, egunon?
Egunon bai, zailtasun guztien gainetik Euskaldundu diren Nafarroa hegoaldeko haurrak omendu dituzte. Iruñako Komunikabideak Fundazioak eta Euskaltzaindiak omenaldian nabarmendu dutenez, familia eta haur horien aleginari esker euskarak galduak zituen lurraldeak berreskuratu ditu, oraindik neurri apal batean bada ere. Sagrario Aleman Euskaltzaindiaren Nafarroako ordezkaria pozik agertu da eta gogora ekarri du orain 60 urte Nafarroako iparraldeko herri txiki zenbaitetan haurrak sarituak izan zirela euskara jakiteagatik. Orain hegoaldeko herriak saritzen dituztela jarri du balioan. Horren adibidetzat jo ditu Arrada, Kaparroso, Martzilla, Santajarra eta Zarraskata lekuko aurrek eskolaren bidez ikasi dutela euskara. Bestalde esango dugu ere nazioartean gehiengo osotik oso gertu gelditu hauteskundeak aize irabazi ostean SNPk berretsi duela gobernutik independentzia galdeketa berri baten alde egin duela lan Ingalaterratik edatzen ari den eskuin muturaren mehatxuaren aurrean. Hegoaldetik edatzen den politika erreakzionarioaren aurreko defentsa nagusia burujabetasuna dela berretsi du SNPk. Sitting there after the appointment of the new government, we will bring forward a vote of the Scottish Parliament to approve the development of a Section 30 order to give Scotland the power to hold an independence referendum. John Sweeney, Eskoziako ministro nagusiak independentzia erreferendumaren aldeko apustua egin du Nigel Faragen Reform UKko buruzagiak suposatzen duen mehatxuaren aurrean, besteak beste Eskoziako osasun zerbitzua privatizatzearen alde agertu da Farage. Parlamentua ixtaren mehatxua egin du baita gutxiengoei aitortutako eskubideak indargabetzearena ere. It is vital that we unite in Scotland to ensure our Parliament is fully Farage-proofed. That means having the power before 2029. Sweeneyk eskuin muturari osasun esia jartzearen alde egin du eta eragile politiko guztiei eskatu die batuta egoteko, Holyroodeko parlamentua blindatuta dagoela ziurtatzeko. 2014ko porrotaren ostean Eskozian erreferendum bat egiteko eskaerek beti talka egin dute arresi baten aurka Ingalaterran. 2022an Gorte Gorena kuko egin zion uhartearen iparraldeak bere etorkizuna hegoaldearen onitiritzirik gabe erabaki ahal izateari, eta hegoaldea alegia Ingalaterraren bertan ez dago alakorik baimentzearen alde. Eskoziako independentismoak ordea espero du hori aldatuko dela laborismoaren krisiarekin, fitxa mugitzera eta aliatuak bilatzera behartzen duena. Ezin da ahaztu lehen aldiz historian alderdi nazionalistak direla bozkatuenak, aldi berean Eskozian, Galesen eta Irlandako iparraldean. Bestalde goizeko 11:05 diren honetan ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko euskal errepidetan, lasaitasuna gailentzen da, beraz honekin seinalea bigarren kafeako lankidei itzuliko dizuegu. Gero arte. Eskerrik asko ba, Lander Martinez, eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko tarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Umberto Lehenengoa eta Margarita Saboiakoa 1868ko apirilaren 21 ezkondu ziren Turingo errege jauregian, eta berriro urrengo egunean San Juan katedralean. Garaiko kroniken arabera, kontinente zaharreko aristokrazia guztia joan zen ezkontzara. 10 urte beranduago, Italiako erregin izendatuko zituzten. Garai hartan, ez dakit Umberto zertan zebilen, baina Margarita alpinismoaren aitzindarietako bat bilakatu zen, eta Suitzako mendigune garaiena den Monterrosaren gailurrera iritsi zen lehen emakumea bihurtu zen. Eta horrez gain, artearekiko eta festarekiko interesa erakutsi zuen. Agian horregatik, 1883an, Veneziako udalak Italiako arteari buruzko 2 urtez behingo erakusketa bat, Esposizione Bienale Artistika Nazionale sortzeko ebazpena onartu zuen, Umberto eta Margaritaren zilarrezko ezteiak ospatzeko. Azze opari dotorea. Sei l'uragano più bello che io abbia mai visto. Urtebete beranduago, udalak bienalerako lehenengo erabakiak hartu zituen. Gonbidapen bidezko sistema bat onartzea eta erakusketaren atal bat atzerriko artistentzat gordetzea. Aprilaren 6an, Selvatiko abizena zuen alkateak urrengo urterako lehen erakusketa iragarri zuen, eta Antonio Fratelletto ekonomialaria izendatu zuten idazkari nagusi. Gauzak horrela, lehen bienalea Kastelo lorategietan egin zen 1885ean, eta 224.000 bisitari inguru izan zituen. Arrakastaren ondorioz, ekintza instituzionalizatzeko erabaki hartu zuten. Eta ordutik, birritan izan ezik, lehen mundu gerran eta bigarren mundu gerran, 2 urtekoa bienalea ez da inoiz gelditu eta errotu eginda. Egun dena izatera iristeraino, nazioartean ezagunena den arte garaikideko hitzordua. Mio astro imprudente preferito quando piangi Arrakasta ikusita eta Parisko Expoaren eredua kopiatuta, 1907ko edizioan herrialde batek lehenengo pabilloi nazionala inauguratu zuen Jardini di Castellon. Belgika izan zen eta Leon Sneyers arkitektuak diseinatu zuen. Urrengo edizioan, Alemania, Erresuma Batua eta Hungaria batu ziren, bakoitza bere pabilloiekin. Eta ondoren Frantzia eta 1914an Errusia. Eta azken hau datu garrantzitsua da. Azkeneko ediziotan Errusiak ez duelako parte hartu Ukrainaren aurkako erasoen ondorioz, baina urten jaialdira itzuli da. Ez da bai da artean noski. Kontua da, bienalearen ekitaldiaren erdia gaur egun nazioen pabelloien inguruan antolatzen dela, eta parte hartzen duten herrialden kopurua urtez urte handitu egiten dela. Aurten adibidez, lehen aldiz parte hartuko dute Ekuatorial Gineak, Sierra Leonak edo Somaliak. Baina mundu osoan gatazka armatuak ere gora doazenez, bienalearen azken edizioak gero eta gatazkatxoagoak bihurtu dira. Ta urtengoan, Errusiako, Israelgo eta Amerikako estatu batuetako pabelloiak izan dira protesta eta haserrearen ardatz nagusiak. Eta galdera handi bat egon da erdigunan azken asteetan. Ba aldu lekurik politikak artearen bienalean? Luigi Brugnaro, Veneziako alkateak, Errusiari 2022tik kanpo egon ondoren ekitaldira itzultzen uzten zaiolako kritikak jaso ostean, honela erantzun zuen. Gobernuak bere artista eta komisarioen bidez edonolako propaganda egingo balu, gu izango ginateke pabilloia isten lehenak. Esaldiak ez du zentzu gehiagi. Artista bakoitzaren asmoak edozein direla ere, nazio guztientzat bienaleko pabelloi nazionalak propaganda eta boterearen erakusgarri izan dira beti. Eta hori erakusten duen adibide bat da zein dagoen pabelloi bakoitzaren atzean. Espainiar estatuaren pabelloia, aurten artista euskaldunen protagonismoa izan duenak, garapenerako nazioarteko lankidetzaren Espainiako agentziak kudeatzen du. Eta agentzia hori kanpo arazoetako ministerioaren mende dago, eta ez kultura ministerioaren mende. Horrelako zerbait gertatzen da Britainia handiko pabelloiarekin. Erresuma Batuko gobernuaren atzerri ministerioak babestutako erakunde publiko batek koordinatzen du, eta ez kultura ministerioak. Ulertzen da zer esan nahi dudan, ezta? C'è il dolore che sale fa male. Arriva al cuore, lo vuole picchiare più forte di me. Prosegue nella sua corsa, si prende quello che resta ed in un attimo esplode e mi scoppia la testa.
Lege aldetik agian ez, baina irudi aldetik pabeioiak enbaxada modukoak dira, eta herrialde bakoitzak ia erabateko kontrola du bertan nahi duena egiteko. 2022an, Errusiak Ukrainaren aurkako inbasio abiatu ondoren, pabeioian erakustekoak ziren bi artistek, Alexandra Shukareva eta Kirill Savchenkok, protesta gisa parte hartzeari uko egin zioten, eta horrela pabeioia itxita geratu zen. 2024an, Errusiako gobernuak bere pabeioiaren giltzak Boliviari eman zizkion, herrialde aliatu horri bere artea erakus zezan, eta urten Errusia itzuli egin da. Resto sola con me, la testa parte va in giro in cerca dei suoi perché. Herrialdea berriz onartzeko erabakiak gaitzazpen handia eragin du. Europako hainbat gobernuren eta Europako batzordearen kritikekin. Are gehiago, Europak bienaleari ematen dizkion diru laguntzak kentzeko mehatxua egin zuen. Baina gaur egungo bienaleko konstituzioaren arabera, Italiako gobernuak onartzen duen edozein herrialdek pabelloi nazional bat antola dezake. Hau garrantzitsua da, ze Palestina beraz ez dago gonbidatuta. Naiz eta aurten, Amerikako Estatu Batuetako Palestina Museoak, Konektikaten dagoenak, erakusketa bat egingo duen bienalearen ingurumarietan. Baina noski, zer esan nahi du honek? Palestinak ezin duela pabelloia izan, baina Israelek eduki dezake, eta badu bere espazioa. Un dia John Berger va dir que la presó a cel obert més gran del món es diu Gaza. Palestina. Sempre en el lloc inhòspit, insondable i indefinit, que hi ha entre la pell i la ràbia. Today, my body was a TV'd massacre. Avui el meu cos ha sigut una massacre televisada. Today, my body was a TV'd massacre. Ha sigut una massacre Today, televisada. my body was a TV'd Després d'estar tota la nit counter-measured response that I perfected my English and I learned my UN totes les resolucions de les Nacions Unides. Algú m'ha preguntat, don't you think no everything creu would que be tot això resolved if s'acabaria you just i stop deixéssim teaching so d'ensenyar much a odiar hatred tant to your children? als seus fills? Pause. I look inside of me He for cercat a dins strength meu to be patient. tota la But paciència. patience is not at the tip of Però my la tongue. paciència no s'amaga a la punta de la meva llengua mentre les bombes cauen sobre Gaza. Pausa. Nosaltres ensenyem vida, Senyor. 1948an, Israel estatua, urte hartako maiatzean sortu zena, erakusketa bat antolatzera gonbidatu zuen bienaleak. Hasieran, aurkezpenaren izenburua Artisti de la Palestina, Palestinako artistak zen. Gero, antolatzaileek Artisti Hebraiki de la Palestina, Palestinako artista hebrearrak izena aukeratu zuten. Eta azkenik, Artisti di Eretz Israel Palestina, Eretz Israelgo artistak Palestina izenburua adostu zuten. 1952ko pabelloia eraikita zuten. Marcel Janko, Moshe Mokadi eta Reuben Rubin artisten lanekin. Han erakutsitakoak Israel nazio berriaren mendebaldeko Europar izaera eta zibilizazio joerak iragarri nahi zituen. Yo no tinc pàtria. Urte asko pasa dira, baina urteen inoiz baino gehiago Israelen parte hartzea salatu dute ehundaka eta ehundaka artistek. Anga, Art No Genocide Alliance kolektiboak Israel bienaletik kanpo uzteko eskatu du, bai bere pabelloitik, bai beste herrialde batzuetako programaziotik ere. Angak gogorarazi du Israelgo pabelloia 2024ko edizioan itxi egin zutela egindako presioaren ondorioz, eta bienaleko lorategietako egoitza historikoa oraindik itxita dagoela. Topaketaren antolakuntzak egoitza alternatibo bat eskaini zion Israeli aurtengo ediziorako hori kontuan hartzekoa da. Angaren ustez, ez da erabaki administratibo neutral bat, genozidioa egiten duen estatu bati laguntza instituzional aktiboat baizik. Horregatik, gutun hau helarazi zioten zuzendaritzari. Veneziako bienaleko zuzendariei.
Hangak 2025ko urriaren 2 idatzi zizuen Israel 2026ko bienaletik kanpo uztea eskatuz. Sionisten ankerkeriak etengabe areagotzen ari diren arren, oraindik ez duzue erantzun. Orain behean sinatzen dugunok, artistak, komisarioak eta artelangileak, elkartu egiten gara kolektiboki salatzeko Israelgo estatuari plataforma eskaini diozuela, genozidio bat egiten ari den bitartean. Hau egiten dugu Palestinako artista eta kultur langileak babesteko, Palestinarekiko elkartasuna adierazteko, eta sionisten genozidioaren eta etengabeko apartheidaren amaiera sakonki desiratzen dugulako. Baita, Palestina libre baten berpizkundearen itxaropenez ere. Aquest maleït so de les bombes que el perseguirà per tota la seva vida. 2024an artearen bienalean estatu genozida baten presentziaren aurkako haserrea hain handia izan zen, Israelgo pabioia ixtera behartu zela. Orain Palestinaren aurkako genozidio irekiaren 2 urte eta erdiko urte urren ikaragarri batera iritsi garenean, eta Nakbaren 77 urte bete direnean, Israelgo estatuak berriz ere bienalaren zilegitasuna erabili nahi du. Bizitzaren eta kulturaren suntsitzaile den Israelgo estatua hala agertu beharrean, sortzaile itxura eman dezan. Gogorarazi nahi dizuegu Israelgo indarkeriak bienaleak sakratu gisa aurkezten duen artea eta kultura ere erasotzen dituela. Indar sionistek artista eta kultur langile palestinarrak hil, espetxeratu eta jazartzen dituzte. Museoak, artxiboak, kulturetxeak, eskolak, unibertsitateak, liburutegiak, galeriak, eraikin historikoak eta monumentuak txikitzen dituzte. Eta artista, musikariak, poetak, kazetariak eta idazleak hiltzen dituzte. Hau ez da Palestinar herriaren aurkako suntxiketa saiakera bakarrik. Palestinar kulturaren aurkako suntxiketa saiakera ere bada. Desde lo alto se verá su casa, el olivar, su ayer y su... Veneziako bienaleak ezin du konplize izan. Ezin zaio artista edo kultur langile bakar bati ere eskatu estatu genozida honekin plataforma elkarbanatzea. Israelek genozidioaren, garbiketa etnikoaren eta apartheidaren bidez existitzen jarraitzen duen bitartean, ez luke ordezkaritzarik izan behar Veneziako bienalean. Genozidioa ezin du onartu artea gorpuzten dituen giza balioak ikertu eta ospatu nahi dituen erakunde batek. Zuen ekintzek isla dezatela egia ageriko hau. Bajo los escombros tirita aquella estrella que marca su retorno. Luces errantes en tierra extraña, sombras del pasado. 226 artista eta kultur munduko pertsonek sinatu dute gutun hau. Horietako 33 anonimoki, beraien herrialden ondorio eta zigorren beldur zirelako. Ez dute erantzunik jaso, baina mugimendua egonda hasi aurreko egunetan. Aurtengo edizioko proposamenak baloratu behar zituen nazioarteko epaimaiak dimisioa eman zuen jaialdi hasteko egun batzuk falta zirela, duela astebete. Bienaleak berak komunikatu labur batean baieztatu zuen, Solaine Farkas Brasilgo presidenteak eta gainerako epaimakidek dimisioa eman dutela. Zoe But australiarrak, Elvira Jaganios espainiarrak, Marta Kuzma estatubatuarrak eta Giovanna Zapperi italiarrak. Antza denez, epaimai honek saritik kanpo utzi nahi zituen Israel eta Errusia, naiz eta ez zuten inoiz esplizituki esan bi herrialdeak kanpoan uzten zituztenik, baina eufemismo ariketa batean nahiko argi utzi zuten. Esan zuten, nazioarteko zigor auzitegiak gaur egun gizateriaren aurkako krimenak leporatzen dizkien liderrak lehiatik kanpo uztea nahiko luketela. De quien ha perdido casi todo, no deja escapar a su cometa. Gauzak horrela, bienalearen lehen egunetan tentsioa areagotu eginda eta hainbat kolektibok protestak antolatu dituzte. Mundu mailako topaketa hau inauguratu zenetik inoiz gertatu ezen zerbait gertatu da. Langileen eta artisten greba, Israelgo pabelloiaren presentziaren aurka protesta egiteko. Kulturaren, genozidioaren, normalizazioaren eta bienalean oinarri diren lan baldintza prekarioen gaitzespen kolektiboa da greba. La lotta contro il genocidio la facciamo noi, precari, sfruttati.
Lehen aipatutako Art No Genocide Alliance hanga kolektiboa da, grebara deitu duen erakundetako bat, baina gehiago ere badira. Ala nola, Asociazione Difesa Laboratori, Unione Sindicale di Base eta Confederazione Unitaria di Base. Hangak artista komisarioak eta langileak 24 orduz beren pabeioiak eta erakusketa guneak ixtera animatu zituen. Eta zer gertatu da? 20 bat herrialdateko pabeioiak itxita egon direla. Besteak beste, Espainia, Frantzia, Erresuma Batua, Japonia, Turkia, Herbehereak, Finlandia, Austria eta Belgikakoak. Beste jarduera batzuk ere etenaldiak izan zituzten. Adibidez, Kataluniako erakusketagunea ordu pare batez egonda itxita. Baina egiari zor Euskadikoa ez. Irikita egon zen, aurre ikusita zegoen bezala. Eta tripak kolektiboak, tripak tokitik performantza egin zuen Ibaski Alabienale 1976-2026 programaren barruan. Isiltasunean 1976an, Espainiar estatuaren trantsizio garaian eta ziurgabetasun politikoko giro batean, euskal artista talde batek Veneziako Bienalean beraien artea erakustea lortu zuen. Parte hartze hura etzen keinu artistiko bat bakarrik izan, baita baieztapen kultural, identitario eta politiko bat ere. Artea, askatasun, adierazpen eta identitaterako espazioa dela aldarrikatu zuten. Eta uste dut, gaur egun, 50 urte geroago eta aipatutako guztia kontuan hartuta, inoiz baina zentzu gehiago duela aldarrikapen hark. Isiltasunean zuk oroi arazten nauzu, gu bizigeran mundu hau ere iluna dala. Gaiztakeri eta injustizi triste asko bai badirala aigaua. Zer dezu isiltasunean, baina gauez amets egiten dut, bihar goizez mundua hobea izango dala. Gizonen gau beltzean bake, itxaropen ta maitasun berri bat piztuko dirala. Gizonen gau beltzean bake, piztuko dala. Isilean argiaren promesa, bihar goizean gauean. Isilean argiaren promesa, gizonen gau beltzean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm starving when it comes to this? I guess we're in time.
guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Entzuleo, Harry Stylesen zinema honekin abiatuko dugu, gaurko azken txampa luze xamarra bide batez, lehen Eneko Iturbe Otamendi gurekin izan dugu, Eneko, egunon berriro? Egunon. Eta, orain arte gurekin ez da egon, baina mentxe genuen Imanol González Gurrutxaga, egunon? Kaixo, gara. Ondo algara? Ondo gara. Aizuz, zure urrengo fin laburra hilabete honetan estrenatuko da? Ingo dugu aurre estreinaldi bat, aurre estreinaldia. Lazkaoko zinen, herritarrentzako, baino, bai, guandik ez dakigu jaialditara bidaltzen saiatzen egea, estreno potente bat itxeko aukera daukun horten. Iritsiko da beraz horri buruz hitz egiteko momentua, baina Lazkaotarrak zareten ontzako, jakin Imanol González Gurrutxaga naiz eta pixka tolosartu dugun guk urteotan, eta Goierriko izkerare pixka batutan ez da eskapatu ere egiten zaion ja, pixkat diluitu egin zaion. Saiatzen ez bueltan ekartzen. Bai, ez da, resistentzia ariketa bat egiten, Lazkaora bueltan izango dela, eta gainera oker ezpanaiz aurkezpen aurrestranaldi horretan, Goiuri zeiza Arandia holtzan izango duzu. Bai? Bai. Egia da. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Imanol González Gurrutxaga kanai estrenatuko du hilabete honetan, baina horri buruz lasaiago eta beste hone batean hitz egingo dizuegu entzuleok. Gaur, astero bezala gurekin proposamen zinematografiko, telesail eta bestelakoenak ekarriko ditugu. Eta ez dakit, nahi baduzu Imanol zuzeu hasi gaurkoan proposamenekin. Bida, nik gaurko honetan ekarri dizuet telesail bat 2016an estrenatu zutena. Nola? Baino, kuriosoa da, telesailak 2 denboraldi bakarrik eukizitun, horrek esan nahi do, bere garaien etzula oso ondo funtzionatu, 2016 eta 2017 egontzin 2 denboraldi hauek, eta badirudi HBO-n estrenatu dela, ez dakituan dela gutxi edo ia denbora damakin, baino behintzat, momentu hontan dago HBO-ko ikusleen arten, gehien ikusi dien telesail eta pelikulen arten. Orduan, kurioso irutu zait, nola, 10 urte berandugo telesail batek bere garaien igual hainbeste funtzionatu detzuna, behintzat denboraldi askorako aukera emanetzun telesail batek, gaur egun fama maila hau irabaziuna. Telesail honek izena da Vice Principals, demora guztien Vice President atoen zaitela, baina Vice Principals... Vice President Baibzak. Bai, pixkat sensazion termika. Vice Principals, zuzendari ordeak. Hori da. Historia gertatzen da institutu baten, Amerikako institutu baten, nun badirudin institutu hortako zuzendaria jubilatu inbar dela, eta zuzendari orde, bi daude institutu hortan, pentsatzen dutela, eramango dutela bioietako batek zuzendari kargu hori. Eta orduan, telesaia hasten da, lehenengo denboraldiko eta lehenengo atala hasten da jubilazio honekin, eta bi pertsonaia hauek jarraitzen ditu, pentsatzen beraiek izango diala urrengo zuzendariak, baino batean beraien bizitza eta etorkizuna izango dan hori hankaz gora jarriko da, kanpotik datorren emakume batek hartzen duen postu hori. Orduan, komediazko telesail bat da, eta egia esan, nik aktore protagonista enun ezagutzen, baino Walton Goggins izeneko beste aktore bat baita agertzen dala zuzendari ordean papela betetzen duna, eta hau bai ikusi dugu ja Predators, Los Odiosos 8, pelikula desentetan, Django baita ikusi genuen, bere aurpegia bagin zaiten ezagunagoa, baino Danny McBride ez zaiten hain ezagunain, eta kurioso zaiten. Seguro beste pelikula ezagun askotan egon dala, baino ni behintzat ez dut enun ezagutzen lehenagotik. Eta hori, pixkat estetik aldetik eta umore aldetik dauke The Officeen antza hundie. Saiatzen dien ikusteet komedia gordin hortara gerturatzen eta irudia nahiko gertu edoten baien gandik. Ez dauke falso dokumentalitxura hori, The Officeek dauken falso dokumentalitxura hori, baino bai ikusten da kolorea badala pixkat desaturatua, badala, bai, gordin saiakera hortan saiatzen diela egoten.
Orduan, bai, gogoratu dit, eta iruditu zait, ez dakit, bere garaiko, esatizuet, 2016ko telesail bat da, The Office esango nuke 2005 sortu zala eta bukatuko zala garai hautan, 2016 inguru hortan. 13 uste dut. 13 bukatu zen? Bai. Konfirmatuko dugu, baina bai, The Officeen ondorengo telesail bat da, The Office denok aipatu behar dugu, hain ezela Amerikarraz, The Office versio de xente ondia, nik de hecho gomendatu izan dut hemen azken aldin ateratzen nahi dien versio berri batzuk, edo leku ezberdinetan atatzen nahi dien versio berri batzuk, eta holaxe, egia esan nahi gustatu zait, eta ez dakit, aitzaki honekin, 3. denboraldi bat ateratzeko gaur egun aukera egongo dan, edo beste spin-off moduko bat aterako duten. Baina bai, kurioso intzait. It's definitely going to be dope. Super dope. You're not going to kill everybody, right? Zer egiten dut Barraiunek? Grazien dit. Super dope. Grazien dit. Vice Principals, HBO-n ikusgai duzuena, HBO-n azken 10 urtetan ikusgai izan duzuena, baina, bada telesail batzuk, alako bigarren gaztearo edo bigarren pizkundeak bizi dituztenak, eta hau horietako bat omen, beraz, Imanolen gomendioa, gaurkoan, telesail honi. Eneko ikusten dut hor ja mugitzen eta ordurite, igual, urrengo gomendiazuk emango duzu, Eneko? Bai, beti nik usten nagoela mugitzen eta orduri, nire jarreraren parte dela esango nuke, baina, bira, nik gaur gomendatuko dut ez da urtengoa ere, honek ere bizpairu urte ditu, dagoeneko esango nuke, okeraz bali manago, eta gomendatuko dut western bat. Ara? Bai. Hau bai ez genula espero. Bai, ez nik esan nun lehenengo unen polivalentean izala, eta bai. Polivalentea eta polivalientea ere bai. Bai, ni dena naiz batera. Eta hori gaur horrekarri dut western bat. Eta izena du The Drover's Wife, The Legend of Molly Johnson. Ze gertatzen da historia hontan? Historia hontan protagonista da, sorpresa, Molly Johnson. Molly Johnson da ama bakarra, 4 umerekin bizi dena Australiako ez dakit mendi ere ez da, baina Australiako txabola batean bizi dena, 4 seme alabarekin, eta, senarrak utzi egin dituela, gauza batzuk direla medio. Eta, hori ere, jakingo da, pelikulan zergatik utzi duen familia, baina, ama bakarronen historia, kontatzen da, film honetan, eta baita, ezagutzen duela, bertako aborigen bat, jakada izenekoa, eta bien arteko, nolabite hasten da, ez dakit harreman esan, harreman moduko bat, eta filmak kontatzen du, nola gizartean, garai hartan behintzat, esango dugu, ez gizon zuriak ez diren horiek, zein dan beraien papera, eta zenbat sufritu behar izaten duten, haien bizitza aurrera ateratzeko. Eta horregatik ezagutzen dira aborigen bat, beltz bat, eta emakume bat. Eta bien historia kontatzen da, bi historia oso interesgarriak eta sakonak, batez ere pertsonaiarena, Molly Johnsonena, non, hor kontatuko, jakingo da, filme ikusten duzutenean, ezagutuko duzute, baina hitz egiten den gaietakoa da, garai hartan, senarrek, esango dugu, emakumearekiko emakumea nola jazartzen zuten edo emakumea jasatzen zituzten jazarpenen inguruan hitz egiten da, film honetan besteak beste, gero baita, ama bakarra izateak zer dakarren, nola atera behar den bizitza aurrera, eta nik uste dut film interesgarria dela, ze western batean ez da normalean, eta nik mintzat dakadan estereotipoan ikusten da heroi bat eta eta gaizkile bat, ezta? Eta beti da bakero bat, bakero bat izaten da beti, eta beti ere kurioso iruditzen zait, horrelako historiak beste ikuspuntu batetik kontatzea, ezta? Eta, Zer gainera beti egia da, nik txikiagoan nintzenean telebistan, asteburuetan, beti telebistan eskaintzen zituzten horrelako pelikulak, eta nire etxean nahiko zaleak ziren, niri aspergarriak egiten zitzaizkidan beti
badak zenekielako zer gertatuko zen, ez da? Beti zegoelako bakero bat eta bakero gizon horrek irabaziko zuelako. Oso agerikoa dan zein den gaiztoa, zein den txintxoa edo zein irudikatu nahi duten txintxo bezala, eta egongo dela, eztabaida edo borroka bat, eta irabaziko duela, zalantzarik gabe, txintxoa denak, eta bakeroa denak, eta orduan, horixe, buelta bat ematen zaionean asunto horri, askoz interesgarriagoa bihurtzen da. Nik uste dut, Australiako aborigenen errealitatea zertxo baita ezagutzeko aukera izan dudalako, eta euren eskubideen defentsan dabien jendearekin harremana dudalako oraindik, egongo dela kritikatxo bat, protagonista aborigenaren irudiaren gozatzearen ondorioz edo. Zer badu rasgoetan bai, aborigen jatorria izan dezakeen aktore bat izan daiteke, ez dute kontrastatu, baina aborigenak existitzen jarraitzen dute, aborigenak badaude aktore aborigenak, eta esan nuke kasu honetan autua egin dela, pixkat estetikoki aborigen fisionomia horren zertxo bait euki dezan, baina ez gehiegi, ez oso erreala, ez oso berezkoa, eta besterik gabe uste dut zirkulo horietan alako kritikaren bat egongo dela honen inguruan, baina besterik gabe, uste dut hau pelikula askotan gertatzen dela, eta nabardura egin nahi nuen besterik gabe. Ziurrenik guretzat mundu aborigena askoz ez ezagunagoa delako. Ziurrenik afroamerikar baten irudia egiten duen latinoamerikar mestizo bate erabiliko balute, kritikak erresago ikusiko genituzke, eta kasu honetan, uste dut badagoela hor, pixkate, ez da egizu plantazioa, baina, irudiaren goxatze eta poperizazio bat edo. Besterik gabe. Horrengo proposamenaren bila... Ez dut esan, uste ez dutela esan, baina filminen dago, hori, The Legend of Molly Johnson. Vale. The Drover's Wife, The Legend of Molly Johnson. Baina, uste dut gazteleraz okerrez baldin manago La Leyenda de Molly Johnson izenarekin dagoela, beraz, Molly Johnson jarrita azalduko zaizu, hori seguro. Ados, zera, filminen nekoren proposamena, The Legend of Molly Johnson, bere proposamen hori, eta June zurearen entzun nahi dugu. Nerea Goiurirenaren berdina da, eta egia da, aste bete ditxoen diot Goiuriri biak gauza bere. Match bat egin duzue? Bai. Ze ona. Asmatu zein. Ez da ja. Devil Wears Prada filma ekarri dugu, bigarren... Barkatu, Devil Wears Prada, 2. Lenguaztean entzun izuen. Osea, enuken asmatuko, baina komentatu zen uten eta beraz jakin ere banikien. Bai. Ados. Baina orain jetzen nuen buruan. Gezurti. Pentsatzen hasi ezkero torriko zen. Gezurti. Kontua da, pelikula berri hau ekarri nahi izan dugula, zuen gana. Ez dinetan ateratzen duela aste eta erdi, edo lako zerbait, nik egia lehenengo eguna estreinoko egunean ikusi nuela bi lagunekin, ginelako nahiko zai pelikula bat ateratzeko, eta esango nuke nahiko deskribapen ona dela atera nintzela pelikulatik lehenengo pelikula ikusi banu bezala edo sentsazio nahiko antzekoekin. Hemen ikusiko deguna da nola Runway revistaren eroriko bat edo gertatzera doala edo ateratzen direla nahiko trapu zikinak Mirandaren revista famatu honen inguruan eta horretarako eta horri buelta ematen saiatzeko beste toki batetik handi Anne Hathawayen pertsonaia kontratatzen dutela berriro ere tonu seriago bat emateko revistari saiatzeko hau salbatzen eta hemen ikusten dira referentzia asko. Eta hasten da ja pelikula lehenengo plano berdinarekin, non ikusten dugu Anne Hathaway hortza garbitzen ispiluan eta bada nahiko ikonikoa esango dugu, lehenengo pelikulako estena hola hasten da, eta dago referentziaz jositako pelikula bada. Da, dela Mirandak handi ez du ezagutzen hasiera batean, eta gogorazteko hasten dira esaten referentzia ezberdinak, hau da, la talla 6, eta, tailla 6 deitzen dio lehenengo pelikulan, edo nola Mirandak
lehenengo pelikulan aipatzen duen, esan nuen, nire buruari esan nion, benga, ausartu, nola esaten dio, kontratatu neska itxusi eta potola bat, edo horrelako zerbait. Eta, referentzia hori Anjataboiek berak esaten du pelikula honetan, eta ikusiko duguna da, hori, pelikula guztian zehar nola doazen runwayen urrengo pausuak ematen pixkanaka konponbide bat bilatzeko, eta nola dijoan dena baldio handiago bat bihurtzen pixkanaka. Goiuri ze sentsazioekin atea zeinen pelikulatik? Pentsatu nuen, esaten ari zarena guzti zehatza iruditzen zait, erreferentziaz beteriko pelikula bada. Uste dut azken urteetan ari garela ikusten nostalgiaren komertzilizazioaren gorakada bat. Hartu pelikula bat eta egin bigarren atal bat horren inguruan, egin telesail honen spin-off bat, egin beste hau, beste ura, ez dakit oraintxe bertan ikusi dugu Hannah Montana telesailaren 20. urte urrenerako egin dutela, elkartu dituztela aktoreak, Friendsena egin zuten guain dela 3-4 urte. Uste dut hildo horretatik doala, eta uste dut askotan ez dela asmatzen, ze eskaintzeko daukazun bakarra nostalgia da. Baina pelikula honetan asmatu dutela nostalgia oinarri izan da beste zerbait mamitsuagoa eskaintzea. Eta uste dut oso interesgarria dela nola agertzen den bai enpresen papera, nola orain enpresa handi gehienak badauden enpresa area handiagoen menpe eta hartzen dituzun 200 enpresa eta joaten zara gureka eginez eta 200 horiek daude 10 enpresa kontrolatuta eta 10 horiek gero 5 eta gero konturatzen zara azkenean pertsona bakarra dagoela CEO modura, ez? Eta uste dut horrek ze eragina duen gero kazetaritzan, ze eragina duen bereziki emakumeen jardunetan, bereziki emakume helduago baten jardunean, hori guztiak gehitu diote, eta uste dut oso interesgarria izan dela, ez dadin geratu soilik nostalgian oinarritzen den pelikula batean. Eta esan bezala referentzia ugari zeuden, ni zinemaretora jo nintzen amarekin, eta amak ez zaukan lehenengoa ikusita, eta pentsatu nuen, agian ez du disfrutatuko, lehenengoa ez duelako ikusi, eta, atera ginenean, sanion, zer iruditu zaizu, eta zidan, gustatu zitzaiola, eta gustora ikusi zuela, eta une atsegina, ordu atseginak pasa zituela, beraz, lehenengoa ikusi gabe ere, agian erreferentzia batzuk galdu egiten dira, referentzia batzuk, edo une batzuk, elkarrizketa batzuk ez dira, divertigarriak ez baduzu lehenengoa ikusi, baina bida, gozatu daiteke, baita ere. Eta hori ez nituen ulertu, eta hau estilo aldetik da, erabilera ustet gehiagizkoa eman zitzaiola zoomin kontzeptuari, planoa bataen zoom mugimendu oso bortitzak, baina gainera iruditu zitzaidan pelikulako une batetik aurrera bakarrik eta lehenengo zatian ez, eta orduan ez nuen ulertu autu hori, baina gozatu nuen pelikularekin eta uste dut oso pelikula ez dakit, mileniala dela zentzu batean eta interesgarria. Hau, barkatu, hau grabatu zuten, zati bat Milanen grabatuta dago, eta ezakit ikusi zuen elkarrizketaren bago juri, baina momentu batean Anjataboiek kruzatzen du plaza oso bat korrika. Eta proposatu zioten grabatzea, baina benetan, ez zegoen plaza hartzeko baimenik, ez zegoen. Orduan, esan zioten, eukiko dugu furgoneta bat hemen, eta bestean jetxiko zea, orduan kruzatu berdezu plaza osoa. Eta berak bueltak ematen zentzikit, baina nik hau ezin dute egin. Ni hain plazan erdian ateatzen banaiz, gaina jendeak badaki, hemendikan gabiltzala grabatzen, hau izan daitekela movida bat. Eta total, okerrena izan zen, iritsi ziela, eta etzen plaza gurutzatu behar zuela behin. 2 aldiz gurutzatu behar izan zuen, ze esan zioten, ez da puntoatik bera jungo, ez jun behar dezu, areaino, eta berriro itzuli furgoneta honetara, eta hori grabatuko dugu.
Orduan, bueno, esan zu, nik hau behin bakarrik egingoet, ez dut gehiotan ningo, hasi zuek ikusi zetoma hartzen dezuten, ondo atea beharko ez dute, ondo inberko ez dute zuen lana, zirik hau ez dut egingo 2 aldiz Milaneko plaza beteta, eta egin zuen, eta egia da ondo, suertez ondo atera zela. Gehi, bazegoen ere beste plano bat, Mirandarena dela Milaneko den, bueno, ez dakit nola den tokia, baina badago toki nahiko ikoniko bat Milanen dendak eta hori da. Eta Galeria Vittorio Emanuele. Hori da, galerian. Eta utxa behar zuten, baina hori grabatzeko ere etzegoen baimenik. Eta gaueko ez dakiz ordutan jun behar izan zutela grabatzea, nahiko izututa hori ere bazekitelako grabatzen ari ziela, eta oso ekipo txikiakin jun behar zuten, bestela ikusiko balute nahiko ekipo handi bat, jendea gerturatuko litzatekelako. Eta galeriak utxik ikustea eta Miranda horretian super polita da, beraz, bueno. Ze gauza den, Imanol, nik uste nuen zinea pixkat letra txikiagoekin egitea gokitzen zaigu noi, bakarrik pasatzen zaizkigula horrelako gauzak, ez? Bueno, hemen grabatuko dugu, baimenik ez daukagu, baina azkar egingo dugu, eta ea moldatzen dugun, ez? Edo kontuz bizilagunak jakari da, eta ea azkar bukatzen dugun, eta horrelakoak, baina milioika batzuk aurrekontu duten pelikulak ere horrela ibiltzen bide dira. Baina kasu honetan zer jendean reakzioa behar zuten? Osea, jendea... Nik uste produkzioak alpertu dintzuela bere lan. Edo udalak ez esan zuela, ze Milanoko Duomoko plaza hori ustutzea... Askotan gertatzen da, aktore ezagunak daudenen grabatzen dute kalean eta nahi dutenen jendea gerturatzea ekstrak edo figuranteak ordaindu ez izateko, dena reakzio oso ingeniero izateko, jartzen dituzte aktoreak hor bertan, inorri ez errabixatu gabe, eta reakzioien bila guten die. Kasu honetan ez da reakziorik behar. Kontua da dela pertsona bat korrika dijoana kaletik ze presa dauka. Osea, ez dezu behar inork berez begiratzea. De hecho, kopenizaizu, jendea ez egotea, enkataui. Baina, bai. Egia esan, niri gustatu zitzaidan berezikin Meryl Streep ikusteagatik berriro rol hori egiten. Bere elkarrizketa batean duela gutxi ikusi nuen nola kontatzen zuen, ez da elkarrizketa berria, baina duela gutxi ikusi dut, berak Merylek kontatzen du 40 urte egin zituen urtean, 3 pelikulatarako eskaintza iritsi zitzaizkiola. Eta 3 pelikuletan sorginaren papera egin bertzuela. Eta orduan berak pentsatu zuela, hau da, Hollywooden emakume heldu bilakatzea edo adinean aurrera egitea, 40 urte bete ditut, eta urte berean iritsi zaizkit sorginaren papera egiteko 3 pelikula. Eta ezezkoa esan ziela 3 etzuela nahi, eta momentu horretan pentsatu zuela, orain hemendik horrela dena hau izango da. Eta bueno, berak erakutsi du ez, gauza askotariko gauzak egin ditu ordutik, uste dut 75 urte edo horrela, ez da gizen bat urte guzkan. Mamma Mia zenbat urte egin zon? Oso gaztere ez? Ez, 76 urte dauzka. Bai, eta Mamma Mia pelikula da 2008koa. 76 urte balin badauzka orain, eta 2008koa balin bada pelikula? 54. Takit, triple oso handi bat. Hemen 8 gutxio. Gustatu zait dena kalkuloak egiten saiatzen letretako jende guztia. 58 urte. Eta izan da, 34. Ez dakit zer esan duzu. Ni momentu baten deskonektatu naiz nire proposamenaren datu pare baten bila, eta konturatu naiz hemen esgintze zerebralak, ariketa matematikoekin, haustura neuronalak, eta denetarik gertatzen ari zela, Gu gara... Ondo zaudete? Hitz egiten dugu zinemaz, hitz egiten dugu arteaz eta triatloiaz, baina matematikari buruz ez galdetu. Matematikari buruz ikusi hitz egingo dugu, bihar, hain zuzen ere, Bernat Etxepare lizeoko ikasleekin, baso euskeraz egiteko aldarrekapenen baitan, matematikako azterketa horrek ere izan duelako bere pixua, baina dena bihar azalduko dizuegu, zuzenan egingo dugun saio horretan, saio berezia, Imanol Xabietaneko ere gurekin etorriko dira, Julen Goikoetxea ere bai, eta tiran kamara batzuk kokatu, eta streamingez dena kontatzen saiatuko gatzaizue, baina gaur 8 minutu falta diren honetan, nik oraindik badut proposamen bat zuekin elkar banatzeko, eta honako hau da, topatzen dudan trailerra, oin etzeita agertuko eta, trailerra topatzen dudan bitartean kontatuko dizuet zein den proposamena. Filminen ostegunean izango duzue ikusgai,
bueno, nik denbora bat bada filmineko prentsa sarbidea eskatu nuela, eta beraz pelikulak estreno aurretik helarazten dizkidate, hoietako batzuk ikusten ditut hemen proposatzeko itxura onartzen bali madiet, eta hoietako bat da, bueno, gazteleraz filminera La hija pequeña modura iritsi dena, berez ekoizpen frantziarra da, La Petite Dernière, eta nazioartean Little Sister bezala edatu dana. Hemen agertzen dira, nolabait protagonista, ez pelikula maizik eta ekoizpenean, pelikula egiterako orduan, bi emakume batetik, bueno, berak zuzendu eta idatzi duelako gidoia, Hafsia Herzi, eta bestetik, nolabait, Fatima Dasek eginiko autofikziozko novela baten egokitzapena ere bada, 2020an idatzi zuen, markatu Fatima Dasek, bueno, oinarri izan den liburua, artean 24 urte zituela, oso idazle gaztea da Fatima Das, biek badute elkarbanatzen duten ezaugarri bat, frantziarrak dira jaiotzez, baina gurasoak, arbasoak, argeliarrak dituzte, bi kasutan, Hafsia Herziren kasuan bereita tunezkoa dela, ama argeliarra, Fatima Dasek berriz, ustute bi gurasoak argeliarrak dituela, familia guztia, argeliar jatorrikoa. Oso pelikula ederra da, Cesar Saritarako eta Cannesko lehiaketetako emakumezko aktore honenaren sariak jaso zituzten, eta hor bada horrelako argeliar jatorriko familia baten kokatutako neska gazte bat, Fatima, 17 urte dituena, 3 aizpa dituena, eta bizi dena Parisko kanpokaldean, nahiko migrazio giroan eta barrez, familia franko-argeliar batean, giro goxoan, orokorrean gauzak ondo doazkion familia batean, non noski, hainbat violentziak zeharkatzen zaituzten, migrante izatea Paris bezalako hiri batean ez delako horresa, eta beste hainbat faktore badaudelako hor, neska migrante izatea eta bestelakoak. Baina batez ere, gertatzen zaio unibertsitatera iristerakoan, hasten dela bere bizitza pixkate nolabait ahalduntzen, emakume heldu gisa edo bizitzen. Eta pixka bat familiaren tradizio, familiaren giroietatik emantzipatzen. Hasten da pertsona batekin harreman sentimental bat izaten, lagun berriak egiten ditu, mundu berri bat arakatzen hasten da, eta, hor agertuko zaio, pixkat dilema handi bat, nola utzi zure nortasunari, zaren horri, beste hainbat aspektu zure bizitzan agertzen ari diren askatasun moduko hauek, zurekin talkan daudenean, ez da? Musulman familia batean jaio, emakume lesbiana izatea eta hori nahi bezala bizitzeko eskubide hori borrokatzea. Hori guztian hasten da, benetan oso pelikula interesgarrian, eta diodan bezala, ostegun honetan, maiatzaren 15ean filminen ikusgai izango den horretan. Zinemetan ere bere bidea egin zuen, joan den urtean estrenatutako pelikula da, eta orain plataformetara helduko dena, eta esan da bezala, nik benetan gomendatzen dizuedana. Eta nahi nuke, hau gomendatu bezalaxe, trailerra bera zuekin elkarbanatu, baina uste dut, ez dudala, hementxe daukate, orain bai, elkarbanatuko dute zuekin entzuleok, pixka bate pelikularen giroare koka dezazuen. Salam tout le monde. Salam ma fille. Ça va Yémo? Ça va. Fatima, t'as les mains dégueulasses. On travaille depuis tout à l'heure, tu sers à rien. Tu vas faire comment plus tard avec ton mari? On sera pas là. Quel mari qui va vouloir l'épouser? Elle a zéro féminité, regarde. Comme ça. Lui alors? Don't feel like me now, going way down south. Won't try to explain now, I'm by myself. Comment t'as su que tu préférais les femmes? Je suis tombée amoureuse en fait d'une de mes copines au lycée. Banal. Tu sais pas encore. En fait, j'ai une très bonne amie à moi qui est musulmane. Elle s'est rendue compte qu'elle était attirée par les femmes. L'homosexualité est quelque chose de prohibé. L'instinct de l'homme, c'est d'être attiré par les femmes, et l'instinct des femmes, c'est d'être attiré par les hommes. C'est Idan, on s'est la pédale, votre copine la lesbienne là. Elle fait comme un garçon. Tira, gironetan pelikula benetan ederra gogorretik ere baduena, kamina itxe bat goitik behera,
violentzia razialak eta LGTBI violentziak nolabait zeharkatzen duten gorputz batean. Fintasun handiz egindako pelikula, interpretazio ikaragarri honak dituenak, protagonistaren saria gaipatu ditu lehen, Cesar sarietan eta Cannes, baina orokorrean oso reparto honeko pelikula, edo, reparto baino, interpretazio kolektibo oso honeko pelikula, eta benetan gomendatzen dizuedan, iaia tarte batean komentatzeko modukoa izango da, esan da bezala, ostegunean filminen ikusgai izango dena. Eta azuzeit esatea protagonista gorpuzten duen aktorea eta sari horiek jaso dituena, Nadia Meijiti dela, alako, debute moduko batean, eta, goraipatze ikaragarriak jaso dituena Frantziako zineman batez ere, baina baita nazioartean ere. Goizeko amek... Berketu bai goiur izan. Ez irudi batek gogorarazi didala Jone batzuetan. Izan dezake puntu bat. Eta badago pelikularen muinean antzeko zerbait, egia Jone batzuetanen kasuan bigarren komponente hori ez, LGTB komponentetik aratago ez dagola arrazakeria edo atzerritar familia batean jaio izana, bai dago gaixo dagoen aita baten eta azken borondateen eta joku horretan beste alor oso interesgarri bat, estetikoki oso desberdinak dira, baina ulertzen dut badagoela zerbait horre, bantzekotasun giroan koka gintzakeena. Entzuleok, honekin agurtu egin martzaituztegu, bihar esan da bezala, Baionan izango gara, gauza guztiak prestatu beharko ditugu, bertara balako desenbarkotxoan joateko, baina ilusioz eta gogoz, gainera eskuzabale hartu gaituzte bertan, ikasleak euren hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko borroko horretan daudela iruditu zaigu bertan egotea beharrezkoa zela, irakasleekin aritzeko aukerari izango dugu, saiatuko gara bestelako artista, sortzaile eta euskarara modu batera edo bestera Euskal Herriko iparraldeko 3 lurraldeetatik hurbildu direnen testigantzak eta aldarrikapenak biltzen, jarriko gara begira beste herri batzuetan ere gertatu diren hizkuntza eskubide urraketetara eta egunero bezala kafe hartuko dugu zuekin, baina gure laborategitik kanpo. Baionan, hariko gara bihar goizeko 10:00 12:00 Bernat Etxepare lizeotik, beraz, ez galdu biharko saio berezi hori, guk saiakera berezi egingo dugu behintzat, zuek ura behar bezala bizi eta bertan gertatzen ari den baxoa azterketaren inguruko hizkuntza aldarrikapen horren guztia, zuei behar bezala azaltzeko. June Romateti barguren datorren astera arte. Agur. Eneko eta Imanol bihar arte. Agur. Eta Goiuri Zeizarandia zuere bihar arte. Bihar arte, noski. Entzuleok, bagoaz, esandakoa, bihar goizeko 10:05 bigarren kafea berezia Baionatik. Keep calm and bigarren kafea.